Kerobia taldea bueltan da. Taldea sortu zenetik 20 urte bete diren honetan, taldeak kantu berria proposatu ditu. Sartu gurekin, Kerobia taldearen espaziontzira. Arma hartu begira jarinan, gravitateak zeren kontra, jarriko nau ez bada, akuraren azken ere zerkia, entzuteko zarata. Kerobia taldea bueltan da. Garai batean itzaritako magia berriz piztu da taldekideengan. Eta horra, itzuleraren abiapuntua. Esan genuen, orain ja 8 urte, 7-8 urte, nekatuta geundela, ez zegoela magiarik, nik uste ditzau importantea dela, eta esan duzun bezala, ez geneukala gehiagi eskaintzeko, gauza gehiago eskaintzeko. Eta horregatik hobeto zela, proiektua amaitu, eta bakoitzak bere bidea hartzea. Claro. Geroztikan gauzak pasatu dira, ezta? Eta azkeneko urte luze honetan, gauzak pasatu zaizkigu, Kerobia zaharrari eta Kerobia berriari ere bai. Eta laburbilduz esango nuke, bapatean sinetsi dugula lehen esaten genuen hori. Zela, Kerobiak musika nahi zuela, historia bat kontatu nahi zuela, eta horrekin nahiko zela. Eta gainera, Kerobiaren nortasuna zela nolabait autogestioaren inguruan lan egitea, hau da, gure komunitatearekin zuzenean harreman izatea eta horrek kostua dauka, ezta? Baina iruditzen zait hori sinesgarria zela. Hau da, sinetxo denuen hori. Eta gutxinaka pausu batzuk ematen hasi ginen, Kerobia zaharra elkartuko ginen ospatzeko 20 urteak, vinilo bikoitzatea genuen, jolutzen modu gorri buruz, eta bitarte hortan, esan genuen pena merezi du Kerobiarekin jarraitzeak, lagun batzuk, utzi egin zuten, testigo pasatzen lagun berriei, eta hortikan abiatzen da guztia, beraz. Kerobiak badauka zer eskaini orain lehen eskaintzerik ez zuena? Ez. Kerobiak sinisten du esaten zuenean. Hogei urteko kontzertu bira Kerobia berriaren pizgarri izan zen. Vinilo bikoitzarekin batera borobildu zuten musikabidea. Batek pentsatu dezake, dena aurrez pentsatuta zegoela. Hau da, aprobetxatu nahi genuela, 20 urteak egiten genituela, nola izateko estrategia bat egiteko, ez? Berri bat emateran dator, eta da, ez dela inondik inora horrela izan, ez? Baizik eta, ohartu ginenean, 20 urte egiten zituela Kerobiak, orduan, gure arteko bilera batzuk egon ziren, edo solasaldi batzuk, eta esan genuen, goazen zerbait egitera ospatzeko guzti hau, ez? Eta hasiera batean, errekupilazio bilduma bat, egiteko ideia atera zela, baina Kerobiari ez zaio inoiz ere gustatu, ez? Eta orduan erabaki genuen vinilo bikoitza ateratzea, bata, kantu nolabait politenekin edo esanguratsuenekin, baina bigarren aldea deskartez ditu genien hori, guretzako horrek justifikatu zuen guztia, izan zen diskoz disko, deskartatuta geratu ziren abesti horiek. Eta daude gainera, viniloan daude lokalean grabatu genituen bezala. Eta gero, harrera hain polita izan zuen Kerobiaren vinilo kontu honek eta 20 urteak eta orduan erabaki genuen 3 kontzertu ematea. Eta bide horretan erabaki genuen berriro taldea sortu. Berriro, kontinuidadea, jarraipena ematea taldeari. Baina egia da, komunitateak eta jendearen, eta babesa edo inputa baldin badago, orduan guretzako honek zentzua dauka. Zen eta ez dugu musika gure etxerako egiten. Egiten dugu pertsonek eta jendearen gustorako, zaletasunarendako eta erakusteko. Pasaden neguan eskainitako 3 emanaldiak magikoak izan ziren taldekideentzako. Kerobiak oraindik zer eskaini bazuela konturatu ziren agertoki gainean.
niretzako oso magikoak izan ziren. Alde batetik elkartu ginelako eta berriro elkarrekin jotzeko aukera horiek izatea, eta beste aldetikan ere jendearen harrera oso berezia izan zen, eta niretzako izan zen bertan nik uste Xabik esan du lehenago. Sinistu egin genula, Kerobia jarraitu behar genula eta hori, nik benetan sinetzi egin nuen kontzertu horietan. Izan nuen, benetan zaleok ditugu eta benetan badugu eskaintzeko zerbait. Eta jendeak hartzen du gustora. Eta bertan konturatu nintzen, honek zentzua dauka. Bai. Bi gauza pasatu ziren, Albertok izan duen bezala, bostak elkartu ginela, nolabait berriro musika egiteko, ez? Eta horrek badaukaia bertan zerbait. Eta hau da, pixket, beste artista bati entzuten badiot, ez dut gehiago gustatzen, baina esango dut, ez? Publikoaren erantzuna eta publikoaren maitasun hori, eta hor pasatu zena, nik ez dut inoiz bizi. Intentsitate handiarekin, batzutan ere pixket beldurra ematen zuen, zen eta adibidez azkeneko kontzertu, 3. kontzertuan malko asko ikusten ziren, eta horrek ere pixket alarma jartzen du, ez? Esateko, hau oso intenso izaten ari da, ez? Baina egia da, hori pasatu zen. Eta esango nuke, aurreko galderari gainera erantziz, egiazkotasuna dagoenean, gauza hori pasatzen direla. Aro berri honetan, musikari berriak batu dira bandara. Kerobia taldeari bizi berri bat emanez. Bueno, nik uste ideia, 20. urte hori ospatzeko festa horren inguruan, ez? Badakit, ez naiz testigo zuzena, badakit taldekideen artean, taldekide horien artean, elkarrizketa bat eman zela, ez? Esan ez, indarra dago, hemen oraindik badago ze eskainia, zergatik ez duzu aurrera egiten, eta hor airean pendiente duzuen lan hori Kerobiaren izenean atera, eta ilusioa badago eta segi aurrera, ez? Xabik igual konfirmatuko du elkarrizketa hori eman zela. Konfirmatzen dizut, eta konfirmatzen dizut erabakia berez, behin itxain genuenean eta erabakia gogoratu zaitez Julen eta zurekin izan genuela kontzertu bat aurretik, Albertotan ere akustiko baten aurretikan. Bianan, hor gonden, eta oraindikan ere esan genizuen ez dakigu zentzua duen, hau da pastela eta bat, eta zuek izan zenuten, noski bai, eta aurrera. Eta orduan hartu genuen erabakia. Konfirmatuta. Eta horti dator pixkat, transizio fase hau. Carlos Colina, tekletan, zuzenekotan ikusiko da Carlos Colinaren jamondaren gustua, nola besarkatzen duen. Ikusteko, oso budina eta oso polita. Gero lur egonda gurekin, Lur Larraza egonda gurekin, Kerobiarekin, hasieratik egon zen road manager bezala. Gero gainera Saio Handinirekin egon gara ere bai proiektuan, eta orain gitarrista bezala eta beste hainbat gauza bezala. Gero hemen daukagu Eneko, raketi bate, bateri jolea, oso fina. Hori, Irak diska grabatu duena gurekin. Eta ere aurreko proiektuan ere kamio bat egin genuen elkarrekin, ezta? Eta Alberto izala, lagun, bizi lagun, bizikide, bizi guztia. Eta azkena bajista. Eta gero bajista. Hostia, bajista ere. Zeharka ikutzen ditut Saturnoren eraztunak dira hain ederra da urrarrokak dira laztana
Bide horretan, Kerobiaren sustraiak mantentzen dira kantu berrietan. Eta gainera, taldekide berriek nortasun berri eman diote egitasmoari. Bueno, egia esan musika munduan urteak, ez? Daramatzat bateria jotzen edo talde desberdinetan, eta bueno, sekulan ere ez dut izan olauko aukerarik, ez? Beste mai batean esperientzia bat izatea, eta musika oso gustoko dut, Kerobia zalea naiz, eta batez ere hori, ez? Esperientzia berri bat. Pixkat ideiak mai gainean zeuden, ez? Baina talde bezala landu ditugu, eta lokalean Albertorekin gelditzen, ensaioak egiten, biak elkarrekin, Xabirekin berdin, ez, estudioa joan baino lehen, pixkat ideio guztiak argi izanez, eta... Nik aipatu nahi dut, lagun batek Txemak, zuk ezagutzen duzuna, lehendakarik mortotikoa, esan zidan, nola nabaritzen den Enekok jotzen duela bateria diska honetan. Ez zela Mikel izan, gezo? Ez zela Mikel, tokea, jotzeko era, esan zidan, nabaritzen da pilo bat. Mikel ez dela. Ez dut nabaritzen, baina, bueno. Nire nahi fijatzen nire tamboretan, baina, oie, badirundi baiet, nabaritzen da. Denen artean landu genuen. Bueno, hasieratik ja ensaio bai abesti zarrekin, bai abesti berriekin ez, nik uste Xabik batez ere baduela gitarra jotzeko modu, esan dezagun berezia, pertsonala, eta nik uste hori sortzen duen soinu hori eta gitarrekin lortzen duen efektu hori, berak jotzeko duen modu horrek ekartzen duela, ez? Eta nik uste horrelako gitarrez osatuta dagoela diskoa, eta oso lan txukuna. Bueno, esango nuke agian sintetizadoren karga gehiago dagoela, normalean baino gehiago. Eta horren oso karakteristikoa da nola talde bakoitzak, eta Kerobiak esan dezake, bere jamon teklatuak eta hau sartzen duenean, bere soinu propioa daukala. Eta zergatik? Erraz, ez delako preset komertzial bat, baizik eta da kapa ezberdinen induzketa bat. Eta askotan esaten dugu, eta kasu honetan adibidez Ilak diskoan, marea harmonikoak, eskaintzen dituela teklak edo teklistaren zeula horrek, bai? Marea harmoniko horrek esan nahi du, frekuentzia bajuenetik altuenera hor dagoela guztia betetzen, edo ez. Isiltasunak ere badoka bere, ez da zer. Hori, da ere talde batek landu behar duen gauza bat, ez? Nik uste dut diskontan, mimoa jarri digola horri. Popa, India, roka, isiltasuna, elektronika zerbait, unplugged, dena delakoa. Kerobiak bauka gauza bat, ez du aurre iritzi batetikan konposatzen, baizik eta ahal duen neurrian eta dituen medioekin konposatzen du. Ditugun erramientekin eta bakoitzak bere dizdira jartzen diola, ez? Kerobia taldearen ia disko guztiak bezala, Ilak lanak badu norabide bat. Kantu bakoitza istorio bat da, eta denak batera kontakizun bat osatzen dute. Bai, telenovela bat. Hasiko naiz pixkat hasieratik, labur bilduz eta sartuko horretan. Guk historia bat kontatu nahi genuen disko honetan Ilak diskoan, eta Ilak diskoak 8 korte ditu, zuk esan bezala 8 historia dira, bai? Eta hau pasatzen da etorkizun hurbil batean, bai? Gizadiak abandonatzen du lurra beste leku batzuk, beste etxe berri batzuk topatzeko, globo espazialetan detu diogun horretan, bai? Espazientzi batzu dira, non, pertsonako komunidadeak biltzen diren eta bidaiatzen duten, baina ez dute beraien misioek ez dute exitorik izan, arrakastarik izan, eta geratu dira eguzki sisteman zehar galduta, eskerritan Neptunon, Europa satelitean, Titanen, eta hor dago argazkia. Horaren arte ez da ezer pasatu. Kantuz kantu kontatzen duguna da globo espazial bakoitzean pasatu diren gauzak, pasatzen ari diren gauzak. Eta da ikusteko, bi gauza ikusteko, nola
gizakia usten duzunean nolabait bere etxetikan kanpo beste etxe bat lortu ez duenean, inungo aurre iritzi dik gabeko entorno batetan zenolako gauza pasatzen den, ez? Eta bi arrazoien da. Eta hau da nolabait atzean dagoena hilak diskoan. Bata, oso adierazgarria egiten zaigu nola gizadiak horren badirudi teknologian sinisten duela bere salvaziorako. Planeta bat ustiatu, hurrengoa ustiatzeko eta abar luze bat. Determinazio teknologikoa, ez zitzaian. Determinismo teknologikoa. Determinismo teknologikoa. Bueno, hori da beste gauza bat, baina izen hori jarri diogo ez da batera gaizki geratzen. Eta bigarra nola nahi gabe gu bertan, orain gorrote ditugun eredu horiek, adibidez faxismoa, autoritarismoa edo beste eredu ezberdin batzuk, klan moduko ereduak edo onartzen goazen, eta ez onartu bakarrik, baizik eta bizitza eman edo bizitza kendu dezakegula, horri babestuz, hori errebendikatuz, ez? Eta hori da kontatu nahi duguna hilak disko hontan. Perere musikara gogoa, satelite zarek bakarrik bidaiatu, zuten den asiren lekonetan, ozeano sarkonetan, oten ginen. Ezingo duzue, txiki. 20 urte eta gero, zein amets duten betetzeke galdegin diegu taldekidei. Kerobiak onerako eta txarrerako modu batean egiten du lan, ez? Dela nolabait autogestioaren munduan, guk geuk egiten ditugu gauzak, bidean ekolagunekin, julen aritz eta lur ere bai dago bideanen zeran, ez? Laguntzarekin, ahalik eta harreman zuzenena komunitatearekin, Kerobiak bere erritmoak ditu lan egiteko, ez ditugu inoiz sekulako ultrajirak egin, ez dugulako neurri hori behar, ez? Eta esango nuke, sostengarri den bitartean, ezin diogula beste zer gehiago eskatu egiten dugunari. Nahi duguna egiten dugulako, ezta? Eta gainera, nik humanidadean gero eta ilusio gutxiago daukat, ez? Da kupel batek ura galduko balu bezala, ez? Hori horrela da, eta askotan gu ez gara inor, gu ez gara faro, gu ez gara inor beste zer pentsatu, zer eskaintzeko musika ez balin bada. Zertan nijoa. Gure misio bakarra dela emanaldietan eta gure musikarekin ondo pasatzea. Guk eta gurera etortzen den jende hori. Eta gure anhelo bakarra, edo gure imaginarioan dago, sarrera bat erosiz, gure proiektua finantzatzen duten lagun guztiek, komunitate horiek, hurbiltzen diren guztiek balore batzuen inguruan etortzen direla. Musika gustoko dute, historiak eta balore horiek, maitasuna eta esperantza, ez? Eta oso emozionantea da nola humanidadean sinesten badugu ere, nola kontzertuetan gora bizitza garrasia egiten dugunean, ez? Mundu guztiak du gora bizitza, ez? Hori da. Elkartzen gara, 100 pertsona, balore batzuekin, gauza bat sentitzeko, eta nolabait, hitzez esaten ez badugu ere, nolabait, albokoari, batak albokoari besteari esaten dio zu ez zaude bakarrik.